Herriko kirol taldeen, ekipamenduen eta zaletasunen egoeraren azterketa sakon bat egin beharrean gaudelarekin bat gatoz Lazkaoko udalean parte hartzen dugun bi alderdiok. PNVek kiroldegi honetan 4,5 milioi euroko zaharberritze lan bat egin ondoren egin nahi du azterketa hau. Gu pentsatzen dugu zaharberritze hau azterketa honen barruan sartu behar dela, honek erakutsiko bailiguke kiroldegi hau nahikoa dugun, handiagoa edota beste modu batekoa izan beharko lukeen. Ekipamenduaren alorrean badugu proposamen zehatz bat. Skateparka gaur egun San Florentzio eraikinaren ondoan dago, Nobardaren ondoan. Skatepark hori arrakastatsua izan da Lazkaotarren eta inguruko herritar batzuen artean. Gaur ordea zarkituta ikusten dugu, eta baldintza kaskarretan. Hemen eraikiko den plaza honetan proposatzen dugu goata skatepark berria. Izan ere, kirol lehiakorra ondo dago, eta gainera herria kanpoan ordezkatzen du. Baina kirolaren onurarik handiena, lehiatik kanpo herritar xumeei kirola eraginda lortzen da. Kirolak ongizatean eragin zuzena du, osasun hobea izaten laguntzen du, alaiago bizi izaten laguntzen du, eta baita herritarren arteko harremanak hobetzen ere.